long ago. He was big and strong with his eyes of flaming gold. Most people look at him with terror and the fear. But to Moscow chicks, he was such a lovely dear. He could preach the Bible like a preacher, full of ecstasy and fire. But he also was the kind of teacher women would desire. Rah, Rasputin, lover of the Russian queen. There was a cat. Bada giro edo ez da giro. Ez dakit ere nola esan, miren, Maider, kaixo. Kaixo. Bada, sutan dabiltza, zentzu guztietan, ez da, akaso? Bai, esaten zuten argien hiria, Paris argien hiria, inoiz baina argitsuago dagoela, ez, 300 gehiago sute txiki edo sortuak zeudela, ez, erdikaldean eta horrela, eta ikusgarria da, baina deigarriena da, hori ez, jendeak nola bizkar ematen dion, ez, gertatzen ari dan horri, ez, eta hori bat arraza batean zerbait hartzen nola dauden, hori gertatzen ari den bitartean, eurekin ez bali joa bezala, ez? Eurei eragingo ez balie bezala, jubilazio edo erretretaren atzerapen horrek, ez? Zenbateraino egiten dugun hori gizartean, ez? Arazoi ez begiratu eta gure mundu txiki horretan jarraitu. Guri tokatuko ez balitzaigu bezala, ez da? Baina tokatzen zaigu eta ikusten ari gara, ez da? Eta ez dakite sentsazio hori, ez da? Edo egunez egun berotzen, krispatzen, asarretzen ikusten ditugu ja adinguzitako jende guztiak kalea, badira ere, kafe hartzen geratzen direnak hor, baina jendea haserre orokorrean Maider. Bai, esan ez guri ere tokatuko zaigu hain guri, Baionan dauden euskal herritarrak, Hendaian bizi diren euskal herritarrak, Donibane Garatzen bizi diren euskal herritarrak ere hortan dabiltzala, ez? 62 urtetik 64 urtera aldatzea proposatu edo inposatu nahi du hobe esan da. Macronek, eta nik uste dut naiz eta kafe hartze, lekuzkan konpoko kafe hartze horiek badauden, uste dut deigarria izaten ari dela ze mobilizazio gaitasun ikusten ari gean Frantziako estatuan eta Euskal Herrian ere. Aste hontan 10. eguna izango da segidako protestetan eta jarraitza aurre ikusten da, ez? Astea bukatzen denerako ja 2 aste izango dira protestan hasi zirela, Parisen 300 edo 100 sute txiki eta Ipar Euskal Herrian hainbat ekintza eta horien artean autopistaren blokatzea, aireportura ere, Miarritzeko aireportura sartu dira, bai labekoak eta baita indar sindikalekoek, esanet batzutan urrutik uste dugula, baina oso gure... Maider, batzutan ez dugu pixkaten bidiz behidatzen, agian ere kasua da, baina zuk ondo esan duzu bezala Ipar Euskal Herrian hementxe, Baionan, ziburun berdin zait, ze mobilizazio, ze mugimendu dagoen herritarren aldetik, akaso hegoaldean hemen ikusten ez duguna? Bai, ni ez dakit kultura politikoa da, edo lehen pentsatzen ari nintzen ez, ze nolako erreforma batekin konparatu daiteken adibidez hegoaldean Espainiaren legediaren menpe gaudenean zerrekin konparatu dezakegun eta zertan mobilizatu den adibidez Estatu Espainoleko gizartea horren beste, ez? Ez da duela hainbeste jaka horien eta gasolinaren garestitzearen eta protestak, ez? Frantzia baduka nolabait errestasun hori kalera ateratzearena. Kasu hontan gaina, Macronek egin nahi duna da aldatu nahi du konstituzioko artikulu bat, eta hain zuzen ere orain auzitegi konstituzionalean edo eztabaidan ari dira nolabait, Macronek egin nahi duna legezkoa den ala ez, eta da boto parlamentarioaren bidez onartzezian orain arte lege edo erreformak, eta orain berak nahi du nolabait dekretuz, gu hortara ohituago gaude, dekretuz funtzionatzera, eta nik uste badala nolabait aipatzen dena edo ezkerrak leporatzen diona Macroni Frantzian da demokraziaren gainbehera baterako bidea irekitzen ari dela. Eta horretik analista batzuko hartarazten dute Macronismoa iritsiko dan bere legealdia egitera, ala ez, ala hor kolokan dagoen edo, hortxe
ez dela hainbeste erretretaren erreforma ere bai, baina auzitan jarriko ditu sakoneko beste hainbat. Sakoneko beste gauza, eta agian esan duzuna, ez da hemen kultura politikoa edo estatu Espainiarrean kultura politikoa ohituagoak gaude dekretuetara. Esan duzu makronismoa Bastilean, badakizu ez da garai baten monarkiarekin gertatu zena, bueno, en fin, bigarren iraultza frantsesa omen dator ere diote batzuk. Eta hortxe irudia ikusi duguna, jendea sutan, Maiderrek ondo esaten zuen bezala, agian ez da erretretaren auzia bakarrik, ez da, agian da gainbera hori edo... Bai, azkenean bada eskubide demokratikoen eta gizarte bezala ditugun eskubideen atzerakada handi bat Europa osoan ematen ari dana eta asimilatzen ari gerena oso jarrera beldurgarriarekin, ez? Alegiz, ez dago beste biderik, ez? Osea, Macronek eraman du gaia hau eta ikusi arren zenbaterainoko erantzuna dagoen kalean aurrera egin du, esan du bai, asarratuko zerate, baina ez du eraginik edukiko, ez? Ez dago bestelako alternatibarek. Horrek esnatu arazi beharko liguke, ez? Zenbaterainoko menpekotasuna sortzen ari diran, ez? Bai, egia da protestak izugarri indartsuak direla, enbidia emateko moduko protestak izan daitezkela eta horrela, baina badago sistema bat bere burua etengabe bersortzen duena eta badakiena, bai, negar egingo duzue, kasketak harrapatuko dituzue, baina egokituko zerate, ohituko zerate ontara ere. Eta hori da beldurra ematen duena, ez Macronek orain momentu honetan eragin nahi dituen aldaketak, baizik sistema berak, esaten genuen pandemia garaian, gizarte hobea aterako ginela, eta zenbateraino berriz ere berrasmatu den, eta normaltzat ematen ditugun eskubide galera izugarriak. Zenbateraino gezurra esaten dizkiguten, eta bueno, gure ongizatearen neurria jartzen dugu Netflix badugun, horrelako kontuetan, eta ez benetako gizarte premiak asetuta dauden edo ez. Horregatik esaten niretzako terrazarena edo zeinei gertatu daiteke, ez? Egotea zu lagun artean eta aldamenekoa protestan eta jabeture ez egotea, baina oso adierazgarria da. Lortzen ari dira. Nolapait gizartea domestikatuta daukate. Batzuk protestan aterako dira, baina hauteskundeak iritsiko dira eta ez du eraginik edukiko. Eta hori dakite, eta horrek ematen du beldurra batez ere. Zentzurretan edo nola ere, miren, aipamen bat egitearen, interesgarria da, akaso Hego Euskal Herritik, oraindik ere asko daukagulako formatzeko, ikasteko eta benetan erretreta erreforma honi dagozkion muin horiek behar bezala mamitzeko, ezta? Akaso ez da behar bezala analizatzen ari erreforma honen atzean dagoena edo behintzat kaleak sutan jarriarazi dituena. Uste dugulako klase sozial guztiei berdin eragiten dien erreforma bat delako eta ez da hain zuzen ere hori egoera, B mailako klasei zuzenean eragiten dien erreforma delako. Beraz, horrek izan dezake azalpena, nola klase batzutako jendea normaltasun baten baitan dagoen ondoan barrikada bat izan da ere, eta aldiz kalean dabiltzanak hain zuzen ere sindikatuetan gehien antolatuta dauden esan dezagun B mailakoagoak diren klasetako langileak eta hiritarrak direla, ezta? Akaso datu hori bada helduleku interesgarri bat datozen hilabetetan ere Frantzian gertatuko denari begira. Eta aipu txiki bat. Krisi diplomatikoa halakoa da, ze Erresuma Batuak egitekoa zuen bisita ofiziala bera ere bertan bera geratu dela. Hau da, Macronek aurreikusita batzeukan koroa britainiarrarekin goi mailako bilera edo gailurra, eta gailur hori bertan bera geratu da. Hori ere aintzat hartzeko datua bada. Ez da orain plaza, akaso eroso egia Europa mailan Frantzian dagoena. Esaten zenutena, beste datuak, eta adinarena, retretaren adinarena 74 urte izatea, beste atera dituzte datu batzuk ere, esaten hilkortasun tasaren korrelazioa ateraz, pobreenak direnak, ondo esan duzuna, arrakala hori, evidentemente, beti bezala pobreenen hartan ikusiko da, ez dire iritsiko, ez da, garai batean ez dire iritsiko 74 urte betetzera ere gauzak horrela joan da, eta ez dute erretreta hori kobratzeko aukera ere izango. Ondorio, zor badira oso gauza eskaxak, eta...
alare gabe bitartean Hego Euskal Herrian erderaz espainolezak egunok entzuran izan dugu Aznar esaten egun hauetan 70 urtera luza daitekeela lan jarduera, beraz. Horre ere esan zu asko ikasteko eta badazkago erreferenteak. Gu ari gera Espainiar gobernuak ere aldatu zuen, jubilazioaren adina eta hori jasaten ari gera. Orain dela 8 urte jubilatzen zirenak, 75 urte betatzen zuten egunean jubilatzen ziren, eta hemen inor ez da adin horretan jubilatuko. Ni suerte pixka batekin 77ekin eta zuek zoazte jakitera, ez? Osea, hori da, baina hori ez da bakarrik Frantzian edo Espainian gertatzen ari. Hori da, sistema kapitalistak erabaki duela, gehiegi bizitzen ari gerela, ongizate sistemak bizi iraupena luzatzen ari dela, eta orduan produktiboak denbora gehiagoan izan behar dugula. Hori erabaki dute, eta horri jartzera doaz, ez baldin badegu guztiok, toki guztietatik horren kontra egiten. Gehiago produzitu behar dugula, alegia. Hemen. Argi dagoena da, konstituzio batean ala bestean Euskal Konstituzioare izan daiteke, etxe bizitza, pentsioak, osasun sistema publiko hori behar bezala itortzen ez bada, aldian aldiko agintari edota hegemonia ekonomikoen menpean izango dela guzti hau, beraz, Ipar Euskal Herrian oso agerian geratzen ari da, Hego Euskal Herrian akaso oraindik ere espabilatzeko badaukagu tartetxo bat, baina oro har guztiok harrapatuko gaituen olatua dela zalantzarik ez da. Eta beste kontu batekin, esan duzu leno, oinarrizko eskubideak, ez da? Eta elkartze eskubidea, adierazpen eskubidea, mobilizazio eskubidea, ez da? Berez oinarrizko eskubideak direnak. Badirudi azken aldi honetan, esaten ari gara, Frantziaz ari gara, baina, nik uste orokortasun batean ere hitz egin dezakegula beste hainbat txokotan, ikusten ari gara mobilizazio eskubide horien aurrean poliziaren indarkeria, polizia nola oldartu zatzaien ikeragarria. L'eau est un commun. Aujourd'hui et demain, on doit absolument lutter pour une gestion collective et démocratique de l'eau. Merci. Sachez que la loi ne vous oblige qu'à donner votre petite identité, c'est-à-dire nom, prénom, date et lieu de naissance, ainsi qu'une adresse, pas forcément votre domicile, mais une adresse. Et Azken finean berdin du, ezta? Zeinen aurka hauek kasu honetan ekologistak izan dira, baina datuak? Maider? Bai, egia da, protesten gorakada bezala polizia indarkeriaren espresioak, ez dut esango polizia indarkeriaren gorakada dagoenik, baizik eta bere adierazpideak badiala protesten intensidadearen desproportzional, baina nolabait horrez ikusten ditugu, orduan ikusten ditugu islatuta polizia gehiagikeriak. Hain justu protesta horietan herri oso txiki batean zan gaina, 200 zauritu zenbatu ahal izan dituzte antolatzaileek, horietatik 40 larri zaurituta eta horietako bat hilala bizi ospitalean, eta gauza bera asteburuan izandako protestetan ere erretratarien erreformaren arira kasu horretan ere bada beste bat hilala bizi dagoena. Horretaz gain, azken asteetako polizia aktuazio gehiagizkoak ikertzeko 17 auzibide edo ireki dira, eta horrek adierazten du nolabait polizia Frantzian asko aipatzen den lelo bat da manifestazioetan tout le monde déteste la police. Mundu guztiak gorrotu du polizia. Orain uste gehitu diotela eta mundu guztia maite ditu suhiltzaileak. Ze, suhiltzaileak ere protestetan eta hola badaude ez, eta nik uste horren adierazpen badala eukitzen ari diran indarkeriazko jokabidea. Are gehiago,
aurreko astean Baionan izandako protestetan 4 atxilotu egon ziren, badakigu gaina protestan ari zian agaseatu zituztela, eta horren irudiak eta badaude, eta 4 horietatik batek epaiketa izango du uztailean. Beraz, protestak bai, baina errepresioa ere hundia. Hoxe, hitz egiteko izango dugu, ze ondo esan duen bezala Maiderrek 2 aste betetzera doazte, eta horrendik luzerako doa. Mirenek kontatu nahi dizula bere esperientzia, gas negarre gasarekin izandako esperientziren batek. Par baten kontatzen du, Orain, bai, kontua da, ni Frankon garaian jaiotakoa nintzela, eta pentsatzen duela Frantzia demokratikoa zela. Eta hango poliziak, jatorrak zirela, eta epa, eta bonjour. Eta, denborak erakutsi dit, eta jabetu naiz ez dela horrela, niri tokatu zaidala zaldi gainean dijoan poliziaren aurrean korritzea Frantzian, eta Jon Antzaren gorpua aurkitu zutenean, Bordeleko ospitalearen atarian, gaseatu egin gintuztela gorpuzaren bila joan ginenak, beraz poliziak, txakurrak leku guztietan omen dijoaztean kautxik, poliziak leku guztietan horrela dabiltza, eta esaten dut, tamalez, orokorra da. Italian dagoeneko sartu dute lege egitasmo bat tortura delitoa ez izateko bidea emango lukena. Beraz, erne toki guztietan dabiltzata.